Azken urteetan egoitza elektroniko eta administrazioaren sistema digitaletara ohitu behar izan gara, batez ere azken boladan, adibidez, Bizkaian errenta aitorpena ja digitalki egitea iar derrigorrezkoa dela, ez da legez derrigorrezkoa, hori ezin delako egin, Bizkaiko Foru Aldundia, baina egia da gure erlazioa administrazioekin gero eta digitalogoa dela. Dena den, gauza batzuk gertatu behar dira administrazio digitalean eta haien artean administrazioko komunikazio guztiak haien plataformetan egotea. Horregatik, Polizia Nazionalako hartarazi du phishing eraso berri batean biktimei zitazio judizialak zituzten mezu elektronikoak bidaltzen zietela. Hau ez da gertatuko inoiz. Hau da, abizuak helduko dira, baina abizu horiekin egoitza elektroniko baterako esteka bat heldu behar da. Esan ez, hor ikusi behar duzu zitazio honen edukia eta dokumentu ofizial bat izan behar da, eta gainera legezko webgunea, segurtasunarekin eta guztiok gutxo gara bera ezagutzen dugun webgunea izan behar da. Horrelako gauzak normalean ez dira gertatzen, beraz horrelakoak heltzen badira ez egin ezer, hauek ez direlako legezkoak. Gainera, horrelako edukietan jartzen zuten, pertsona agian gauza ez oso legalak egin zituela. Hauek ez dira gertatzen mundu errealean, beraz, sarean zehar hau azteko, zibersegurtasuneko abisua, phishing hau eta beste guztiak ez dira errealak, ez ireki mezu horiek. Irratsaio hau Creative Commons aitortu ez komertziala partekatu berdin 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Horrek esan nahi du gure edukiak nahi beste partekatu ditzazkezula. Informazio gehiago nahi baduzu josareanzehar.eus webgunera. Egia da normalean hemen ez dugula delitui buruz hainbeste hitz egiten eta phishing horiek azkenean delitu informatikoak dira, beraz programaren hasiera nahiko tristongoa geratu zaigu, baina esan behar dugu segurtasun eta informazio publikoko mezua dela. Zerean normalean teknologiari buruz hitz egiten dugu, baina gauza ez hain serioi buruz eta teknologiari buruz hitz egiteko plurales esan dudanez, hitz egiten dugula, ez bakarrik ni ez nago hemen monologo bat egiten, bideoan argi dago ez nagoela hemen ni bakarrik, baina audioan ere argitu behar dut hemen dagoela gurekin Borja Arbosa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Azken gurekin hori bai zela maiestatikoa, baina beste guztiak ez. Behitu pentsaen ari nintzen sekzio bat egitea, zu ja horretaz hitz egiteko gehiago, zibersekurtasunaren txokoa. Eta hor komentatu dezakegu, ia, eske, ez dakit zenbat denbora maiztasunekin komentatzen da, berri bat, edo bi, edo hiru, zibersekurtasunarekin daukatena zerikusia. Eta, jendea, uste dut, pizkanaka agian ez nahi dugun maiztasunarekin baita ere, edo denborarekin, pizkat ulertzen du, edo ikasten du, barneratzen du zibersegurtasun horrelako mezu gutun elektronikoak jasotzea zure akontuan, link batekin doaztenak, ja, uste dut, jende asko dakiela, nola, normalean, lehenengo aldiz link horren klik egin
zutenean, bere ordenagailua, bum, egin zuelako, edo bere ordenagailua, edo enkriptazioa, edo nahi duzuna. Hori ez da gertatzen, baina. Bai, horrela egiten da, ez? La letra con sangre entra, ditzen dena gazteleraz. Bai, azkenean... Jendea, hau ulertzen du, noiz pasatzen zaion momentuan. Claro, azkenean arazoak dituztenean hor, momentu horretan ikasten dute ze egin duten txarto eta nola konpondu daiteken. Bueno, baina, dena den hori ikastea egitea azkenean denbora behar duen prozesua da. Dena den, bersekurtasunaren txoko egitea ez da ideia txarra, baina uste dut zutabiok gehiegi hitz egiten dugula programa honetan, agian segurtasunari buruz zertxo bat gehiago dakien pertsonen bat programa hau entzuten badabil, idatzi dezake gure emailera, info@sareansear.eus, esan ez, oie, ni segurtasunari buruz badakit, ez dakit zer egin dut, zurekin ataltxo bat edo kolaborazio bat egin nahi dut. Edo elkarrizketa bat. Zenbat denbora doan ez dugula egiten norbaitekin elkarrizketa bat. Pandemiarekin hori ja puskatu da guztiz. Bai, zarean zehar egia da gero eta programa itxiagoa... Bai. Ez que itxiago ez da itxa. Osea, egiten dugu programa eficiente. Hau da, beste pertsona batekin geratzea ya es una movida. Así que, eficiente, ¿vale? Zutabiak eta listo. Gainera, es que ezin dugu efizientziarik gehiago jarri honetan, arratsalde berean grabatzen dugulako ere enredeandoko berriak, así que, en fin, hau ja ezin da gehiago konpaktatu. Dena den, berriei buruz hitz egitera goaz, uste dut momentu ona delako, eta hasiko gara El Gato de Turing podcastean esaten duten bezala, vamos a hablar de Tito Elon. Bai, Tito Elon. Zer gertatu da Tito Elonekin? Beitu, Tito Elon batez ere esan du, beitu zek gauza komentatzen ditugu, Elon Musk esaten dituen gauzak, baina bueno, lehenik eta behin, kontatuko dugu. Elon Musk, guztiok ezagutzen dugun, Tesla, SpaceX, bestelako proiektuak, The Boring Company, nahi duzun gauza, PayPal ere montatu zuen nahi dela pilo bat urte. Twitterren kontra egin du bere moderazio neurriengatik eta adierazi du benetan pentsatzen, hau kakotxon artean jarrita, benetan pentsatzen, ari dela, adierazpen askatasuna errespetatuko duen gizarte baliabideen plataforma berri bat sortzea. Oda, sare sozial bat. Edo, bueno, vale. Hori, martxoaren 25 gertatu zen, Elon Musk inkesta bat egin zien bere jarraitzaile, eta gogorarazi zien adierazpen askatasuna funtsezkoa dela, funtzionatzen duen demokrazia baterako, eta galdetu zuenea, uste zuten Twitter zorrotz atxikitzen zitzaiola printzipio horri. A ber, jendeari horrelako kontuak galdetzea inkesta batean bai edo ez jartzeko, oso arriskutsua da, batez ere adierazpen askatasunaren kontzeptua zalantzan jarri daitekelako. Hau da, valorazio horren parte bat da pertsonaren balore eta printzipioak eta bakoitza bere balore eta printzipioak dauka. Horretaz aparte, en fin, adierazpen askatasuna funtsezkoa da, depende, zer esaten dugun. Klara, adierazpen askatasuna orokorrean bai, baina gero edukiari buruz itzen beharko genuke. Eta Donald Trumpekin gertatu zen bezala, ezin da edozein gauza esan. Komentatuko dugu baita ere, gertatu diren alternatibak edo, lehenik esan duzun bezala, Donald Trump izan zen lehenengo pertsona famatua, beren Twitterko akontua, pim pam pum, eta agur, esan zuena Twitter, itxi, kantzelatu, kendu, eta ez gehiago. Eta beren erantzuna... Izan dela bakarra. Hau da, ez dut gogoratzen beste kasurik non famatua gutxienez. Famatua ez. Seguruenik pertsona askori baneatu edo kantzelatu edo kendu dietela kontua. Baina publiko, pertsona publikoak esan zuen, gainera, Donald Trump ez zuela Twitterrera bueltatuko. Osea, zu normalean horrelako arauak bizitza osorak hausten dituzuenean vitalizio.
Twitterra esaten dizu, eduki hau ezabatu eta kontua berriz emango dizugu. Bai, edo hilabete, urte Donald bat. Trumpen kasuan esan zuten, ez inoiz, nunca, jamás en la vida. Eta zer egin zuen? Bere sare soziala montatu. Hori da. Gainera, hori Aukera bat, bai. oso kurioso izan zen, bere sare soziala montatu zuela moderaziorik gabe, eta 24 ordutan moderazioa jarri behar izan zuen beste gauza oso ilegalak gertatzen ari zirelako hor. Claro, adierazpen askatasuna da askatasun hori guztientzako. Bai. Hau da, bai, zure ideia politikoak esan nahi badituzu, edo kontu ilegalak egin nahi badituzu, edo sustatu nahi badituzu, edo edatu nahi badituzu pornografiari buruz. Azkenean, adierazpen askatasuna subjetiboa da. Orduan, Claro. aldatu nahi duena, sujetoa aldatu nahi du. Kontrolatzen duen sujeto hori hain zuzen ere. Claro. Orduan, ez da adierazpen askatasuna absolutu batean bizi nahi gara. Bakarrik, adierazpen askatasun, bai, relatiboa, baina nor jartzen dio, nor da epaia. Claro. Orduan, niri epai hau ezai gustatzen. Jarriko du beste bat. Beti egongo da bat. Claro. Gainera beti egon behar delako bat, kasu batzutan, Sozietatean ez eta gainelako bizi. Claro, eta gainera kontu batzuen erantzukizuna sare sozialena dena. Hau da, zu umezko pornografia jartzen baduzu sare sozial batean, dicho coloquialmente, van palante, bai sare soziala, bai edatzailea. Sare soziala ere edatzaile bat delako. Orduan, Hori da beste gakoa, claro, bai. horretan moderazio sistemak egon behar dira. Polizia bihurtu behar zara. Claro, hori da, Twitter, Facebook eta Instagram, TikTok, hau guztiek izan duten arazoa. Bueno, TikTokri bost axola zaio Bai, egiten dena gutxienez. bere sare sozialean, gainera ez duelako Europako Legezko araudia... legeak ez jarraitzen, ez da erantzukizunik hartzen. Hau da, Europako epaiei ez diote erantzuten. Orduan, TikTok bere mobidan dago, baina sare sozial serio bat izan nahi bazara, eta ez TikTok dela ia txiste bat, sare sozial serio bat izan nahi bazara, moderazio sistemak izan behar dituzu, eta gaur egun, ni uste dut, hau ja, iritzi pertsona da, Twitter erdiko puntu horretan ondo manaiatzen ari da. Ez da perfektua, baina ondo manaiatzen ari da. Gutxi gora bera. Bai, mugak badakin on dauden, ordon gutxienez mugak zapaltzen dituenean atzera pauso bat ematen saiatzen da edo irudia emoten du. Baita ere esan behar da, normalean Twitterren subjetibitatea hor dudan jarri denean eta freedom of speech edo horrelako gauzak agertu direnean, alderdi politikoengan izan direla gehienezkoetan, ez bakarrik hor Amerikako Estatu Batuetan, baita ere Espainian, eta baita ere esan dira, mugitu behar gara beste plataforma batera, non hau babesten gaituzte, gure askatasuna edo zer barkatu esateko, hor agertu zen, goratzen dut, Parler plataforma bat, Twitterko alternatiba, eta zu komentatu duzuen dena minutu batzuk, eta baita ere Mastodon. Bai, bestelako plataforma. Kasos berdinak dira, Mastodon, software libreko CMS, hau da, edukiak kudeatzeko sistema bat da, orduan, Mastodon berez ez da sare soziala, baizik eta sare sozialaren softwarea. Eta Mastodon instalatu dezakezu nahi duzun zerbitzarian, eta hori bai dela guztiz dezentralizatua, servidore bakoitzan bere... Orduan, Mastodon blog bat da? Microblog propio bat. A ver, hau izango... Zu zure blog bakar, badaukazu zure hosting batean, izango zen berdina, ez? Baina zu ez duzu gogoratzen, WordPress mikroblogigen WordPress bat. Kontua da, zu ez duzu gogoratzen, baina duela urte asko eta asko eta asko zeuden IRC serbidoreak, chat, pertsona batzuen artean, chateatzeko serbidoreak. Horiek ziren dezentralizatuak bakoitza bere serbidorean montatzen zuelako, eta konektatu behar zinen beste baten servidorera, hor zegoen jendearekin hitz egiteko. Discord bezala, baina, klaro, bakoitza bere servidore fisikoan. Hori gutxi gara era da Mastodonen kontua. Orduan, Mastodon da bakarrik softwarea. Ez da
zerbitzua, haiek ematen dute zerbitzua haien zerbitzarian, baina zure kontutik beste zerbitzari bat montatu dezakezu zure arauaekin. Parler izan zen, Twitterreko kopia bat, eta jazta. Hau da, Twitterreko sistema berekin. Historio hau gustatu bazaizue. Dena den, claro. Gelditu hemen, geratu hemen. Elon Musk hitz egiten duenean. Bukaera ikusteko. Elon Musk hitz egiten duenean, pentsatu behar dugu. Ogia igotzen da, gaztelera esaten den bezala. Eta hori da, nahi zuena. Horrera goaz. Hau da, Elon Musk hitz egiten duenean, bera badaki ze gertatuko den. Hau da, kasu honetan, bera esaten du Twitter ez dela adierazpen askatasunaren alde, ez dagoela adierazpen askatasunaren alde, eta momentu horretan Twitterreko akzioak jaisten dute. Duela gutxi urrengo berria jakin dugu Elon Musk Twitterren botere gehien duen pertsona dela, Twitterreko akzioen 9,2 erosi duelako 2.000 milioi dolarren truke. Ia 3.000 milioi, 2.890 milioi. Hau jakin dugu Estatu Batuetako burtsa eta balore batzordean erregistratu denez. Hau gertatu zen, tweet hau jarri eta egun gutxira. Hau da, ja, tweet honen burtsako erreakzioak gertatu zirenean. Orduan, hori izan da kontu guztia. Kontu guztia hemen kontatu dugu, eta ja urrengo egunean, ja gerukagun ja berria, sare sozial berria montatuko du, Elon Musk, eta bapatean Twitter erosi du. Orduan hau guztia zertara, Twitter merke erosteko. Claro, hori da. Twitterren akzioak geisteko, merke erosializateko, eta ziurrenik hemendik egun gutxitara akzio horiek salduko ditu. Edo akzio horien parte bat. Zergatik, lehenik eta bain, akzioen nagusia sortu bilakatu delako, en fin, beste talde batzuk daude, adibidez Vanguard taldea edo Morgan Stanley enpresak, hauek daukate 8,7 baino pizkat gehiago. Bakarrik pizkat gehiago. Orduan, Twitter gaur egun bere akziodunen artean oso zatituta dago. Eta presidentea eta kontseilu batzordea orokorrean gazteran esaten den bezala son personas de consenso. Hau da, akziodun guztien artean bozkatu dute hoiek hor egoteko. Claro, Elon Musk bere ospearekin eta bere reputazioarekin egin du Twitterreko akzioak 1,25 baino gehiago igotzea albistea ezagutu ondoren. Orduan ja, bideo honetan doa. Hau da, bere izena jarri dio Twitterren akzioak igotzeko. Gazteleraz esan den bezala lo ha vuelto a hacer. Elon Musk berriro ere egin du. Beste batzuk ere berriro egin dute, adibidez, Vodafone eta Euskaltel biak kablea nahiko azkar bajan ematen ari dutelako. Ia ADSL-aren erritmo berean, maestasun berean. Bai. Merkatuen eta lehiaren batzorde nazionala, gure lagun maitatua, Europar Batasuna alde batera utziz, azken 3 hilekoko txostenak, datu bitxi batzuk eman dizkigu, txosten honetan gure herrialdeko banda zabaleko operadoreak, konexioak eguneratzen ari diren moduari buruz. Adibidez, esan duzun bezala, Vodafone eta Euskaltelen kasuan, ikus dezazkegu, haien kable sarea HFC deitzen den motatakoa. Oraindik, gure lurraldean geratzen diren ADSL lineen erritmo berean itzaltzen ari direla. Zuntz optikoaren gogoratu dezagun apustu handia, zuntz FTTH da, hau da, etxeraino eramaten duena,
kablea edo HFC konexioa, zuntz koaxial baten hibrido bat, zun optikotzat bai hartzen da eta operadore korrela eskaintzen dute, baina kontua da ez dutela teknologia erabiltzeko asmo horretan, eta gainera abiadurak eta teknologia ez dago pare berean. Euskaltel arazoak izan, bueno, arazoak erdi estrategia egin behar izan zuen saltzeko gaur egungo fibra. Claro, bia 20 urte daramatzeterako esanez haien teknologia zuntza dela, baina ez da zuntza. Orduan, ze inventatu dute kasu honetan? Deitzea zuntzari, zuntza max! Eta jazta. Eta horrela, beste kanpaina bat daukate martxan. Datu horien arabera HFC teknologia duten 133.000 etxe, baino gehiago desegin dira joan den 2021 bateko azken hilabeteetan. Azken datu zenbaketa hori barne. Vodafoneen kasuan, oraingoz ez da konpentsatzen FTTH zuntzaren igoerarekin, zuntzedapenek ez dute aldaketa esanguratsurik izaten. Datuak aztertuz gero. Beraz, HFC-ren jeitzierak antzandiagoa du ADSL-ren beherakadarekin. Hau da, Vodafoneen kasuan, hauek esaten duten bezera, Vodafoneen kasuan, beherakada izan da, bajak egon direlako. Hau da, bezero hoiek Vodafonetik irten dira. Bai. Euskaltelen kasuan, orain ja badakigu MásMóvilen barruan dagoela, bere beste estrategia bat jarraitu du, 2008an iragarri baitzuen bere kable sarea eraldatzeko asmoa zuela, eta FTTH izatera pasatuko zela, 2,4 milioi etxerekin hasita Euskadin, baita ere Asturiasen eta Galizian. Azken bi kasuetan, Telekable eta Erren erosketin batera, urrenez urren modernizazio hori behar zutelako batez ere. Plan horiek azaldu zirenetik, MásMóvil enpresak 89.000 eta 188.000 HFC sarbiden artean gendu ditu, baina hala badagokio FTTH duen sarbideak ordezkatzeko izan da. Horrela berriz ere, HFC-ren jaitzierak ADSL-ren antzeko joera erakusten du, baina operadore honen kasuan, kopurion bat inbertitu da zuntzare hori benetako jeponera modernizatzeko. Zer da Japon? Japon da zuntz optikoaren teknologia. PON da Passive Optical Network, eta Japon uste dut dela Gigabit Passive Optical Network. Edo Zuntz Max, ez? Zuntza Max. Edo Zuntza Max. Ni ez dut ulertzen, eta benetan uste dut MásMóvil taldean kontuan hartu behar dute nola Euskaltel ala ere, con toda que está cayendo, eta izaten ari duten prentsa txarrarekin kasu askotan, bere bezeroak momentuz mantentzen dituzte. Hau da, ez dute aldaketa handirik izan, eta hemen Euskadin... marka irudia claro, baita ere egiten du. Claro, hori da kontua. Operagailu handiek Euskadin noizbeinka oferta agresiboagoak egiten dituzte, batez ere Orange, Vodafone zein beste, baina Orange bai batzutan egiten duela Euskadirentzat eskaintza bereziak, eta hala ere Euskaltel ez ditu bezeroak galtzen. Orduan, MásMóvil taldean pentsatu behar dute serioki ze egin Euskaltelekin eta ze egin beren marka guztiekin, azkenean guk ez badoa gora, Euskaltelen aldeko apostu egin beharko dute. Ez daukat adibide hobeago bat, orduan horrelako bat egingo dut Euskaltelekin ni ustez politikari eramaten, Eusko Alderdi jeltzalearekin alderatuta, zeren jendeak ja dauka irudi bat, marka irudi bat, non uste dut asoziatzen duela marka hori denbora asko daramalako, zenbat denbora, 30 urte, edo gehiago dauka konpainia hau, eta beti hor dago, ez dago igoera edo jeitzira handirik egiten, hau da, jendea jakiten du, ez dauka eskandalo handirik, ez dauka baita, nire ustez ez du matraka handirik emoten jendeari deitzen edo bere salmenta handia, esaten dut handia. Azken urtean pizkat aldatu da. Dena den, politikara mugitu nahi baduzu simil hori, bi
Ai, bi... Ez que hemen Euskadin esango nuke gauza berdina daukada. Jendea gehiago edo gutxiago nahi egingo du. Baina Baina, silme horrekin ni bi ere... ez daukago roto maila handi bat, adibidez Vodafone izan dezaken bezala. Ni bi eredu jarriko nituzke politika mailan izango zirela Euskal Alderdi Jeltzalea eta EH Bildu. Azkenean, ez dakit abertzale gaur egun horrela erabiltzen den, baina abertzaleen blokea marka ezberdinekin baita ere hor mantendu delako. Bai, baina marka ezberdinekin eta izan ditu baina mareak. Azken urteetan EH Bildun mantendu direnean, vale. Bi kasutan badakizu zer boskatzen ari duzun, hau da, zer erosten ari duzun, eta biak daukate irudi nahiko establea eta bueno, konfidantzaskoa esango genuk, ez? Osea, bi kasuetan badakizu zer emango dizuten. Baina nik ez nuen abertzalengan alderatzen horregatik, zer marka aldaketa zirela eta, orduan, Euskaltel beti izan da Euskaltel. Gainera, badago oraindik jende asko erabiltzen duela korreo hori euskalnet.net. Maravilloso. Hau da. Gaur egun Outlookeko zerbitzari batean, Microsofteko izkina batean dagoena. Beitu. Hau da. Baina hor jarraitzen du. Movistarrekin alderatuko bagenuke izango zen terra.es. Telefonica.net edo horrelako zerbait. Hau da. Nork erabiltzen du hori ja. Oraindik jende asko. Zergatik. Euskaltel horrelako gauz. Hau da, ez du inoiz linea finko bat mugitzen da. Finko batean mugitzen da. Ez du inoiz goraka handirik emoten, baina ez du ez beherakada, hau da, valor seguro esaten den gazteleraz, gaztelerako hitz asko erabiltzen ditu gaur, edo izaldi edo hitz eginak, baina bueno, egia da kasu honetan, interesgarria da, inbertsio bat egiteko, eta imaginatzen du horregatik MásMóvilek egin duela, baina bueno. Bueno, MásMóvil ere egin du... Ez dit atentzioa gehiegi emoten horrelako berri bat. MásMóvil ere egin du, orokorrean, Espainia osoan laugarren operagailu bezala kokatzeko. Baina, bueno, ni ere espero dut edo pentsatzen dut edo nire bihotzean hor geratzen da Euskaltel erdi independiente bezala jarraitzeko aukera. Hau da, Euskaltel marka eta Euskaltelen estrategiak Euskaditik ez kentzea edo ez urruntzea. Hori espero dut, baina gero errealitatea beste bat izan daiteke. Bueno, atxerrira trabatu naizea. Atzerria ikusten jarriko gara eiruari buruz hitz egiteko. Euskaltel bada balore segurua gaur egun eiru ez da. Ez da. 2008an bertan bera utzi zuten, 2008 batean ekitaldi digitala horrelako kakotxen artean egin zuten, eta 2022an esan dute, bueno, aurten no toka. Bai, eirua ez baduzu ezagutzen bideojoko industriako ekitaldi garrantzitsuenetako bat da. Duela urte, gutxi arte bideojokoen munduko konferentzia handi eta garrantzitsunaren izenburua, hau. 2022an bertan bera geratu da. Eirua ez da aurten geratuko, ez, aurrez modu virtualean. Antolatzaileek hori bai, hitzeman dute 2023an hitzaldia itzuliko dela. Hau da, ez da bukatuko hemen, baizik eta gap year edo deskanso bat hartuko dutela. Egia ez hori ja ikusiko dugu. Aurten, eirua, gutxienez, modu virtualean egitea espero zen, batez ere, CES egin delako, eta Mobile World Congress egin delako, ekitalde horiek baita ere, pandemiaren aurreko normaltasunera itzuli, eta hilabete honetan bertan baita ere Game Developers Conference gauzatu ondoren, baita ere modu presentzialean. Guztiok ja, buelta
pentsatzen ari ziren normaltasunera, baina esan dute, ez, agur, ez dugu egingo, gutxienez urte honetan ez dugu egingo, baina urrengo urtean bueltatuko gara normalean. Eta inigo uste du zer bait daukala erantzuteko. Bai, eske gainera pentsatzen ari naiz, honen eredu argiena izango litzateke Macworld edo iWorld deitzen zen ekitaldia. Hasi zela duela ez dakizen bat urte, 1988an, Laurogeita bostean barkatu, eta lehenengo momentutik Apple sartu zen ekitaldi honetan, haien aurkezpen garrantzitsuak, lehen urtearen lehen parteko aurkezpen garrantzitsuak egiteko, adibidez, 2007an aurkeztu zuten iPhone moikorra, iPhone lehena, primer iPhone, hemen aurkeztu zen. 2001an aurkeztu zuten iTunes, adibidez, ekitaldi oso garrantzitu eta oso potentea izan zen. 2009an Apple esan zuen bere partetik edo bere kontutik egingo zutela hortik aurrera haien urteko lehen parteko aurkezpenak. Ekitaldia 4 urte gehiagoz ospatu zen. Eta 2014a izan zen ekitaldiaren azken edizioa. Gainera 2014an data saldatuz. Orduan, kontu honekin nagoni eiruari buruz pentsatzen. Hau da, duela ja urte batzuk aurkezpen handiak ez direla hain handiak eiruan, eta hortik aurrera ja pandemiaren kontua izan da kritikoa haientzat, eta ependik aurrera ez dut uste eiru arrakastatxu gehiagorik ikusiko dugun. Osea, zuz espero duzu urte honetan zehar beste ekitaldi batek bere testigo hau hartzea eta jendeak esatea, ja honekin jarraituko dugu eta agur eirua, edo testigoare ez da gertatuko, baina hala ere eirua ez da bueltatuko, ez daukalako inongo merkaturik. Esango dizut, ziurrenik eiruaren ordezkoa izango da Summer Game Fest. Beste talde batek antolatzen duen ekitaldi bat dela, gutxi gora bera data berdinetan, eta industriaren nagusien laguntza duena. Orduan, ziurrenik eiruan gertatu behar ziren aurkezpenak Summer Game Fest honetan ikusiko ditugu, eta ondo egiten badute edo arrakasta badaukate, ikusiko dugu nola urrengo urtean enpresa handiek joango direla Summer Game Fest honetara, eta hortik aurrera ja izango da eiruaren desagerpena. Hor geratzen da predikzio hori, nor daki, baina ikusiko dugu. Hor bota dugu. Hardwarei buruz pizkat itxengo dugu, Apple bezala, Samsung ere, Intel, Intel, Samsung bai. Samsungek mugikorra zuk konpontzea nahi duela iragarri duelako. Bai, gogoratzen badugu, orain dela zenbat programa komentatu dugu berri bat, non konpontzeko eskubidea lehenik eta behin onartu dela proiektuetan, legezko proiektuetan, Europar Batasuna eta ja horrelako proiektuak daudela hortik, batez ere Europako mailan eskubide hori ofizialki legeetan jarriko dela. Orduan, hortik aurrera ikusi genuen duela gutxi gainera, Apple hasi zela programa bat non nahiko erraz eskuratu dezakegu eskuliburuak eta parteak. Konponketa piezak. Konponketa horiek egiteko. Orduan, hildo hori jarraituta, Samsung ere
honetan sartu da. Horrela da, Samsungek iragarri du ordezko pieza originala, konponketa tresnak eta jarraibideen eskuliburuak salduko dituela, erabiltzaileek gailua konpondu ahal izan ditzaten denda batera joan beharrik gabe. Konpainiak konpontzeko eskubidearen aldeko mugimendua, Applek self-repair zerbitzu berria iragarri ondoren etorri da, eta baitare Microsoftek antzeko proposamena egin du Surface gailuentzat. Samsungek konpoketa programa berria iFixitekin egindako elkarti bati esker bizi da, konpainia hori aitzindaria da erabiltzaile konponketa mugimenduak egiten. Galaxy S20 eta Galaxy S21 telefono adimenduen familia eta Galaxy Tab S6 Plus tableta izango dira konponketa programaren onurak jasoko dituzten lehen gailuak, baina bitxabadare Galaxy S22 seria oraindik ez dute sartuko. Hau da, beta testing nahi baduzu edo lehenengo frogak egingo dituzte modelo hauekin. Modelo hauek badauzkazue, badakizue ja egin duzutera. A ber, ez dugu askoz gehiago komentatu. Nik ez dauka Samsungeko produktuak orduan. Bueno, baina dena den, berri on bat dela esateaz aparte, ez daukago ezer gehiago. Osea, objetikoki hau berri ona da, azkenean... Berri ona da, imaginatzen dut, bueno, Applek egin duela, Microsoftek egin duela, Samsungek Appleko kompetidore nagusienetarikoa da, gutxienez mugikorren arloan, orduan normala da, Applek egiten badu, Samsungek atzera jutea, baina Samsungen atzera beste batzu joan beharko dira. Sony, edo Huawei, edo handiak etortzen badira, eta ja guztiok badokagu mugikor bat non erreparatzeko, konpontzeko eskubidea badokagun, berri ona izango da beti. Naiz eta legea oraindik itxaroten ari garena, baina bueno, pizkanaka. Baina azkenean Europar Batasuna beti bezala teknologiaren kontuetan, eta argi esango dut teknologiaren kontuetan, porque estamos en una movida geopolítica que lo flipas, beti bezala kontu hauetan bidea erakusten du. Europa no da puntada sin hilo. Hau da, haiek esaten dute, bueno, lagunak, hau egiteko aukera bilatuko dugu, aber nola egin daiteken lege batean. Eta bat batean, enpresa guztiek esaten dute, begira, hau posible da. Hori, duela 30 urte hau ere posible zen, baina beste arrazoiak gertatzen zirelako. Duela 30 urte, pieza estandarragoak erabiltzen ziren, eta hainbat gauza. Baina, bueno, Europa bidea erakusten du, ez? Gure superheroia beti etortzen da al rescate. Rescate, efectivamente. Berri askarrak, sarean zehar. Eta sartu gora berri askarretan, hardwareari buruz hitz egiten jarraitu. Intelek 12. belaunaldiko Core i9 prozesadore berria iragarri du, bai. Iragarri duela. Core i9 S edizio bereziko prozesadore berria iragarri du 2,5 GHz-ko arteko maiztasunarekin eta onda 50 bateko onairrizko potentziarekin funtzionatzen duena. Prozesadore hau maigaineko ekipotarako diseinatu da, eta Interthermal Velocity Boost teknologia du, esan dugun bezala 2,5 GHz arteko turbo frekuentzia maksimoa lortzeko ahalbidetzen diona. 16 nukleo, 8 errendimendu handikoak eta 8 eraginkortasunekoak, eta 24 ari ditu, 150 bateko oinarrizko potentzia, eta 30 megabyte katxe Intel Smart katxe teknologiarekin. Hombre, a ber, 20 txigorgailuerako 150 batio ondo dau, baina beste gauza batzuetarako ez dakit nahikoa izango den, ez dut argi ikusten. Txistea ondo geratuko litzateke, orain rematea sartzen bada, baina ez da sartuko. Txistea oso gaizki geratu da. A ber, berri hau ez bada titulol ez dakit zergatik. Influencerren 70% nahiago du Twitterren kirol tradizionalak... Twitch. Barkatu, Twitch. Ez Twitterren. Kirol tradizionalak jarraitu, hau da, streaming bidez, baina Twitch plataforman. Bai, hori da. Gaming eta marketing estudioa Influencer 2022 rekin izenekoa agerian uzten du inkestatuen 78 nahiago duela kirol tradizionala jarraitu ala nola futbola eto saskibaloia Twitchen bidez, telebistan edo irratian jarraitu beharrean. Bueno, a ver, depende. Txosten hau Europako Ipar Amerika
Afrikako eta Gogo Amerikako 300 influencer baino gehiagoren erantzunetan oinarritzen da. Nire ez didate zer galdetu. Zara influencer nio. Ai, zergatik. Bai. Ikerketaren helburua influencer gamer direlakoen motivazioak, lehentasunak eta funtsezko portaerak aztertzea da, baita industria honen joerak ezagutaraztea ere. Izan ere, markek gero eta negozio aukera gehiago dituzte kontsumitzaien gana hurbiltzeko, kanal horrek eskaintzen dituen aukera ugarien bitartez. Ni bi gauza esango ditut. Lehenik eta behin, depende nor egiten nuen narrazioa. Hau da, ni pertsonalki bat formulari buruz hitz egiten dugunean, Lobato dagoen katean. Osea, Lobato dago Twitchen anoa. Berdin zait. Antena irun badago, Dazone badago, ba hori. Beste partetik, 300 pertsona hauen iritzia, nori importa zaio konkretuki? 300 pertsona horiek jarraitzen dieten 10.000 milioi pertsonei. Ez dakitzen bat jarraitzaile juntatzen dituzte 300 influencergan? Ideiarik ez. Eta azkenik, Lapsus hacker taldearekin zerikusia duten 7 nerabe atxilotzen dituzte. Bai, hori gertatu da Londreseko poliziak, Erresuma Batuan, 7 nerabe atxilotu dituzte Lapsus Dollar izeneko ziberdelitu gile taldearekin ustezko loturak zituztelako eta enpresa teknologiko handien segurtasun sistemei iseka egin zietelako. Lapsus Dollar hau duela gutxi Nvidiako langileen kredentzialak lapurtu zituzten, baita Microsoften zerbitzu kodeen lineak, eta Samsung eta Okta bezalako enpresei dagozkien beste datu batzuk ere ondoren Telegram kanalen bidez iragazteko. Ikerketen arabera Oxforden, Inglaterran bizi zen, 16 urteko gazte bat izango zen egindako erasoen egile intelektuala. Gainera pirateria talde horrekin lotutako 7 bidaiari identifikatu dituzte Brasilgo beste nerabe bat segika egindako bat barne. Ordun hauek dira Nvidiako datuak lapurtu zituztena. Nerabeak, beitu. En fin, ez dago segurtasun sistema handia? Jasaten ez duena nerabe baten erasoa. Konkretuki, denbora asko daukan nerabe baten erasoa. Osea, ez dago sistemarik munduan. Titulol. Bueno, titulol... Ai, ama. Esaten zenuen hori baino hobeto zen titulol bat zergatik ez zegoela hor. Bai. Hor barruan. Beitu ze espero dezakezun. Bai, osea, komentatu dugu hau influencerren kontu hau ez dela titulola, hau baino gehiago izan behar delako, osea, harridura handiago sortu behar dit titulola hau. Gertatu zaizu, Inigo, batean, hegaldi bat hartzerakoan zure maletak galdu dituztela? Galdu Noizbait? Galdu ez, baina barruan zeuden gauzak puskatu, bai. Ni ustez, hegaldiak hartzen dituen pertsona baten miedo edo hor daukan paniko handiena maletak galtzen dituztela da. Eta hegaldi batean maletan galdu dituen pertsona taldekoa zuek bazarete, Inigoren kasua ez da, baina bueno, nire kasua ez da ere, baina bueno, badakizu inori opa ez diozun egoera dela. Gutxi hartzen dugu hegazkina, por lo que sea. Bueno, berdin dio gertatzen zaizunean oporretan itzuleran urrengo egunen asteetan estresaren pean biziko zara haiekin topo egiten saiatuz. Eta pertsona hau Nandan Kumar baita ere gauza bera gertatu zitzaion, baina beste zerbait egitea erabaki zuen. Izan ere, Kumarrek 28 urteko software ingeniaria aerolinearen harremanetan jarri beharrean galdutako maleta aurkizi esaioten. Barkatu, AirTag bat jarri zion. Ez. Konpainiaren webgunean sartu eta jakeatu zuen. Dirudienez eta BBC dioen bezala, gizonak low cost indigo hegazkinarekin egan egin zuen eta beste bidaiari batek aeroportu zintan bere maleta ustekabean hartu zuela. Erabaki zuen, berdina zen beste maleta bat zegoelako. Ostras, eske oso ona da esatea, begira, patan hauen webgunea puskatuko dut nire maleta galdu dutelako.
Dena den, nire politika izango litzateke, hemendik aurrera airtag bat jartzea, gainera, dagoelako YouTubeen tipo bat, bere kanala dela Megalag, egin zuela, esperimentu bat airtag batzuekin, eta haien artean... Bueno, ez dugu komentatu, baina Google uste dute kompatibleak ja egiten dituztela horrelako airtag edo NFC-tag horretan bere Android softwareekin. Tipo honek, Megalag honek egin zuen froga Ipar Koreara bidaliz airtag bat. Esan, bueno, ni Alemanian bizi naiz, Alemaniako embajadara bidaltzen badiot, Ipar Korean dagoen embajadara bidaltzen badiot airtag bat, suposatzen da, ez dela eser gertatuko, voltatuko didate, edo ez didate voltatuko, eta jazta. Froga egin zuen Applekoekin, Teslakoekin, eta Ipar Korearekin. 3 aldiz bidali zuen airtag bat Ipar Korea da, eta 3 kasuetan DHL bere airtag horiek, bere pakete horiek utzi zituen edo Düsseldorfen biltegi batean, edo bestela Txinara bidali zioten, gero Txinatik Ego Koreatik bueltan, eta bueltan ja, bere etxera zen, eske ja, ezin dugu hau bidali, osea, eske Ipar Koreara ez ditugu bidalketak egiten. Eta, esperimentu interesgarria izan zen, osea, bideoak ikusi nahi badituze, ingelesez daude, baina nahiko bideo interesgarriak eta kuriosoak dira. Entzun berri duzunari buruz hitz egin nahi? Zure iritzia jakin nahi dugu, idatzi ezaguzu Twitterren gure erabiltzailea, sarean zehar da. Gure Twitcheko emanaldietan ere parte hartu eta zure iritzia eman dezakezu programa egiten dugun bitartean. twitch.tv/sarean zehar. Gainera, zure ekitaldiaren edo ideiaren berri eman nahi baduzu, posta elektronikora idatz diezagukezu info@sareanzehar.eus. Sarean zehar, zure mezuen zain. Hauek izan dira sarean zehar 333 honen berriak, pizkat denetarik izan dugu gutxi, gaur gauza gutxi gertatu direlako azken asteetan, baina egia da transizio momentuan gaudela, ja urte berriko berriak ja desagertu direla, Mobile World Congress gertatu da, aurten ez duela askorako eman, eta ja ekainan, batez ere maiatzen, eta ekainan gertatzen diren ekitaldien zain gaudela. Eta espera honetan... Eta aste santua hemendik justu... Egun gutxira dagoela. Egun gutxira dago, orduan ja, oporrak izango ditugu, edo horrelako zerbait. Eten aldiko momentu... Oporrak izango dituzu, ino? Ni legezko egunak, o sea, los festivos y ya está. Bueno, los festivos y ya está ez dago gaizki, uste dut bost egun direla guztiz. A ver, ez dago gaizki, nire eskubidea da, guztion eskubidea da. Vale, ya nos jodería, gainera este santuan oporrik ez izatea. Espero dut nire enpresaren gainean dagoen jendea hau esentzutea esateko, bueno, le vamos a joder las vacaciones ahí, llego, alright? Errefortzuko zerbitzua. Dena den, berri hoiek heltzen direnean, por jarbosak komentatuko dizkigu beti bezala, eskerrik asko gurekin egoteagatik eta berriak ekartzeagatik. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi urrengo programa arte. Eskerrak ere Mikel Carmonari berrikuspen teknikoan egon delako eta irratietan dauden pertsonei emisioa posible egiteagatik, konkretuki teknikari eta ekoizpen taldeei eta zuei gure entzulei ere eskerrik asko saio entzuteagatik, 2 aste barru teknologia gehiago sarean zearen eskerrik asko eta hurrengo arte, agur!